van Escaac. Hori da. Ia txalo dia guztiok! Itxaroten ari gera, arratxalonetan, zerbait arteko da, jendean aurrean. Hemen dikateratzeko, kanta berri baten ban, zuek ezazpetzeko, arratxalonetan, honetan, honetan, honetan. Hori bai, benga txaloiek! Oso ondo laukote! Laupa bortzako bihotza, dinuzua galtzetan, dantzaitzeko doinua, dara marzanea. Gila gileko guanitza, izer nila zazan, nadeka izaten gira, arratxal honetan, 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 honetan. Banga txaloie guztiok! Hup, hup, hup! Jarraitu dantzan! Hori, hori, epa! Osondo! Eta kantua berriro! Tapadetan gabriotza, dirua galtzetan, dantzatzeko donoa, dara mazainetan, gitarrin berri donua, jarraituz badaukan, betitzeko gaia arratxal honetan, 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 honetan. Aupa, benga txaloia berriro! Eskerrik asko. Torri, torri nirekin. Torri hona. Ze, ze lan. Ondo? Bai. Ze, abestia ezagutzen zenuten, ezta? Bai. Bai. Bai, seguro. Eta letra ikasteko, ze, zailtasunak, errastasunak, ze moduz joan dira entzegoak? Errezak. Errezak, eta ze, azken, hemen, dantza oso oso polita ikusi dugu aurkoan. Zuek asmatu zuen dantza? Bai. Hasieratik bukaerara? Bai. Eta nire zan da asmakuntza prozesu hori, zelan asmatu zue? Guk elkarrekin. Pauzos, pauzos. Ah, ba, oso, ondo, ordo, txalo bero bat aientzako. Eta...